jendeak normalean eraten du euskara haitz zaila, oso zaila da, baina ez nago ados. Ikastea gustatzen zait. Nik bi seme txikiak dauzkat, orduan ez dut denborek ikasteko egunero, baina ez zait axola. Hizkuntza bizitzen ikasten delako. Tabernetan zerbait hartzen, jendearekin solasten, familiarekin, lagunekin solasten, kaletan entzuten aunitz eta gauzak eskatzen, dendetan, olasko bolar bat edo kilo bat zagar favorez, horrela. Euskara gozatzeko bi gauza behar ditugu, lotxa galdu eta gogoak eduki.